prestatzen lehenengo amaiur taldeko kideok hasi denan mugitzen, ba Eris Perete, Ruben Isasik, Esteban Isusik, eta, bueno, proiektua apurka-apurka martxan hartzen joan zen, baina ez zuen hartu nik nahi nuen martxa hori, orduan, bueno, bertan bera geratu zen. Astiro gizi joan, gero baseak egiten hasi ginen ere bai, eta base elektronikoekin ere ez zuen hartzen genuen ba forma hori, eta, bueno, Davidekin kointziditu nuen, bidean, gure bideak elkartu ziren nire nahiko momentu bitxian, eta nire irakasle gisa hartu zena, eta gura esan zen, bueno, nik lagunko dizut hau guztia aurrera eramaten, eta guztietu oso kalagun honak bihurtu garela, eta bian artean bota dugula guztia aurrera azken urtean. Diskan